cooking some lunch, yeah. Berran, lotxa pixka bat ematen dit esateak, baina badakizu zen den nire Bartzelonako lekurik kutxunena? Ez. Ez, hor, Moñuikeko gazteluan, hor atzekaldean badago begiratoki bat eta bertatik ikusten da Bartzelonako portua. Portuko logistika. Portuko logistika, ikusten dira edukiontzi guztiak, garabi guztiak, barkuak. Nik hor orduak pasako nituzke. Orduak. Ba, ez nuke esango lekurik politena dela, baina bueno, bakoitzak bere gustuak dauzka, orduan, bere txokoa du. Zure txokorik kutxunena zein da Bartzelonan? Ba, esango nizuke, tipikoena izango da, baina bueno, Parkway oso polita da, eta nire gurasoen etxetik gertu dago orduan, bai, txikitatik ia betian, eta orduan, esango nuke oso polita dela, bai. Gaur egingo duzun platerak izen propioa du, badu izena? Bai. Brandada. Brandada dator, aditz batetik eta aditza da brandar, aditz honek esan nahi du, jun datorri mugimendua, esaten dena horrela egitea. Adibidez, aioli egiteko mugimendua antzekoa da. Hori da, bai, mortero batekin kasu honetan da ere, bai, jun datorri mugimendua. Eta zer da brandatuko duguna gaur? Bakailua. Bakailua. Bai, bakailuuzko brandada egingo dugu. Bazen brandatzera. Oso ondo. Hau da, Kataluniako usaina. Ferran, hau da, erramu usaina. Ja, ematen du Bartzelonan gaudela, sensorialki behintzat, usainei begira behintzat, ez da? Bai, bueno, nahiko tipikoa da plater batzuetan. Esan nire amonaren plater batzuetan, bai. Zergatik jarri diozu erramua, urari egozten dari den bitartean? Zapori emateko hori da, egozten ari garenari, bai, orain. Bakailuari, bai bakailuari eta patatari. Bueno, zer osagai behar ditugu? A ber, bakailuuzko brandada, orduan, bakailua, noski baietz, eta gero, a ber, esan behar duzu, teorian, brandadarekin, bai, bakailuarekin, eta olioarekin, teorian... Listo? Listo. Jesus. Orduan, nik botako nuke, ja, bakailua? Egozten jarriko dugu. Hori da, ja, teorian, ja... Zaki txikitan dago, banatuta? Hori da, bai, gero, azkenean, txikituko dugu, orduan berdin dio. Bai, bakailua. Hori da. Eta bitartean egingo duguna da, olioa, baratzuriarekin. Bale, frijitu egingo dugu, ez da? Pixka bat olio zapore hartzeko, orduan. Nik, egiten dut. Bale, hori da. Asko, olio ez erretzeko, jarri oso... Baju xamarra jarriko dut? Ba, erdian, eta ja hasieratik jarriko ditugu baratzuriak. Bueno, ja baratzuri ari da ja horretzen pixka bat, ez da? Bai, orduan, zuri baratzuria gustatzen zaizu, ala ez? Bai. Bai, eta gero itzordurik badaukazu norbaitekin? Bueno, hortza garbitu eta tira aurrera. Bueno, ez dut uste nahiko izango denik. Bakentzen dugu baratzuria, badakizue beltza jartzen denean, ja... Ja seinale txarra, ja. Txarra, bai. Kendu egin dugu. Bai. Eta orduan... Orain geratzen da olioa baratxuri zaporearekin. Zaporearekin, bai. Itzaliko dugu zua, edo ez? Hori da, bai. Itzali alda, bai. Begiratu aldugu nola dagoen bakailua. Ondo, errez mozten bada, nik esango nuke baietz. Egia jarriko nuke, edo? Bakailua egosita. Egosita, bai. Nik frikitzen nuen, hemen, normalean. Baratxuriarekin batera, denarekin batera. Baina saiatzen ari naiz jatorrezko bertsoa. Desikasten joan zara, ez da? Gaur. Etorri horretik. Esan dezakegu zure bizitzan joan zarela, brandadari gero eta osagai gehiago jartzen, gero eta teknika desberdin gehiago gehitzen, eta iritsi zarela momentu batera esan duzula, kitxo, orain egin behar dugu esentziotara itzuli. Gure jatorrira itzuli, eta brandada tradizionala, desikasi. Hori da, desikasi erabat gainera, orain patata jarriko ditugu, bale? Bale. Orduan, zapore, bakailuko zaporerekin. Begira. Bai. Beraz, hemen kontua da, zaporeak uzten joatea, ezta? Bai. Utzi dugu olioa baratzuri zaporearekin, baratzuria frijitu ondoren, eta orain utzi dugu ura, bakailu zaporearekin, bakailu dagozi ondoren. Teorian jarri behar da ere poliki, nik dena batera egingo dut. Eta gaizki etorretzen bada ez dugu jango, eta kitxo. Guazen... Ea ez dugu bajorra zikintzen batidorarekin. Beraz, ari gara egiten brantana pixka bat puritanoa. Puritanoa, baina ia tentauta bota ez pixka bat, venga.
Pekatariak bestela ez dugu bukatuko, bai. Ferranek eta biok bukatuko dugu infernuan erreta. Bai. Infernuan, Eta zutan. bueno, nik esango nuke. Egozita daude ja? Bai, agian. Bai. Bai, listo, itzaliko dugu zua beraz. Bai. Vale. Eta, no? Zeitxura ona gure brandadak. A ber, Ai, ez dakit, Ni Gozatuta gastatu gaude. arte, Ferran gozatuta gaude, ordua da. bai. Vale. Eta ja, bueno, mira, erabili aldugu ez dakit goiaratxoaren Bai, bat, goiaratxo jartzeko. Bai, Garmenen kajoitik aterako dugu goiaratxoa, mentxe. Garmenen kajoia da Doraemonen poltsikoa bezala, hortik dena ateratzen da. Denetik. Vale, orduan jarri ditugu patatak, Eta platerean, nik, bakoitza, xerretan egozita, eta patata bakoitzaren gainean brandada pixka bat. bai, ezta? nik jarriko nuke. Bai, Ze txura. Listo? Ederki, txura ederra du, brandada. Ze goxoa. Probatuko nuke pixka bat, itxaron, probatuko dugu. Buah. Hau da, orgasmo kulinario bat. Bai, ez dizut zinizten. Baietz. Ez da bien besterakoa. Benetan, baietz. Bai. Baietz, ez izan hain Vale, dutila. bai. Izan postureo pixka bat, Bartzelona orain edukitzen den bezala. Bueno, pastazko betorreko Bai. eramatzat. Oso betaurreko Kataluniarrak ekarri ditu. Bai, badakit. Hau, Modan daude ez dakit, sisteman jarrita daukagu ja jaiotzenearenetik.